Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Eta berez, oliadura hartuko du gure senideak, biharkoan operatzera dijoata. Eta batez ere kontutan izan da, oliadura dela, lehenengo gauze eskatzen duguna oliaduran da, osasuna. Eskatzen dio jangoikoari, eman dezaiola indarra, bere gaitz egun hauek edo egun gogor hauek aurrera ongi pasteko, eta batez ere eskatuz, sendatu dadila. Hori da, aurreneko gauza eskatzen duguna, beti oliaduran. Eta ikusten dugu, evangelioan beti, Jesus gaixoengandik oso gertu egoten dela. Jesusen kutxunenetakoak dira gaixoak, beste asko bezala. Horregatik, hasiko gera, jaunari humiltasunez gure pekatuen barkazioa eskatuz. Erruke jauna. Erruke jauna. Kristo erruke. Kristo erruke. Erruke jauna. Jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Entzun ditzagun orain, San Mateoren evangeliotik hartu ditugun hitz hauek. Aldi hartan Jesus Kafarnaumen sartzean, egintari bat etorri zitzaion errenka esanez. Jauna, erlezidun daukat morroia etxean, eta oinazetan dago. Eta Jesusek, joango naiz eta sendatuko dut. Baina egintariak honela erantzun zion. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esatzu bat eta sendatuko da nire morroia. Nik ere, behesteren menpeko izan arren, baditu nire mende budariak eta bati zoaz esaten diot, eta joan egiten da. Beste bati zatoz eta etorri egiten da. Eta nire morroiari egizu hau eta egiten da. Hori entzunik aretu egin zen Jesus eta honela hitz egin zien ondoren zetozkienei. Egia esan, Israelen ez dut inorengan aurkitu horren besteko sinismenik. Eta gero, eguntariari esan zion, zoaz eta gerta bekizu sinistu duzun bezala. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Homilia labur bat egin daiteke, baino ze esan behar dienik apez batzuei, baino gehiago da egiten beste apez batzuei. Beraz batez ere eskatzen digu jangoikori osasuna. Fede handiz eta apalik otoitz egin dezaiogun jaunari, gure anaia honen alde. Zatozkio errukiz jauna, eta emaiozu indar oliadura santuaren bidez. Entzun arren jauna. Atera ezazu jauna, gaitz guztietatik. Entzun arren jauna. Arindu itzazu gaixo guztien nekeak eta oinazeak. Entzun arren jauna. Emaiezu zure laguntza gaixoen zerbitzariei. Entzun arren jauna. Atera ezazu jauna gaixo hau pekatutik eta tentaldi guztietatik. Entzun arren jauna. Emaiozu bizia eta salbamena, zure izenean eskuak ezartzen dizkiogun honi. Entzun arren jauna. Bereinkatua zu aita hau guztiduna, gure jangoikoa, gugatik eta gu salbatzeko bihali zenuen mundura zure semea. Bereinkatua zu jauna. Bereinkatua zu Jesu Kristo gure jangoikoa, aitaren seme bakarra, gizakion artera jaitsi zinen eta gure gaitzak sendatu zenituen. Bereinkatua zu jauna. Bereinkatua zu Espiritu Santu laguntzailea gure jangoikoa, zuk laguntzen gaituzu eta gidatzen, eta zuk sendotzen dezu beti, zure indarrez, gure gorputzaren aureria. Bereinkatua zu jauna. Jainko guztizona, Espiritu Santuaren grazia hartuko du orain fedean zure sarbitzari honek. Oliadura honek eman dezaiola laguntza bere nekeminetan, eta indarra bere aureria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oliadura santu honen bidez, eta bere erruki handiari esker, laguntza itzala jaunak Espiritu Santuaren graziaz. Amen.
eta pekatutik aterata salba zaitzan eta bizkortu. Amen. Amen. Gure salbatzaile zeran jauna, senda itzazu Espiritu Santuaren graziaz, gaixo honen gaitzak, gozatu bere zauriak, barkatu bere pekatuak, kendu oinaze min guztiak, eta zure bihotzonean, emaiozu gorputz harimetako osasun betea, zure errukiaren laguntzaz sendaturik, bere bizitzako eginkizunetara itzul dadin, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzala jainko aitak, amen. Senda zaitzala jainkoaren semeak, Amen. argi zaitzala Espiritu Santuak, Amen. gorde dezala jaunak zure gorputza eta salbatu zure harima, Amen. argi dezala zure bihotza eta eraman zaitzala betiko bizitzara. Amen. Eta hemen zeraten guztioi, bedinka zaitzatela jainkoar guztidunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Aingeru bate Mariari, Dio graziaz betea, jangoikoaren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratxe eta eguerditan, amadoresten zaitugu, aingeruaren itzalmeak, guk ere esaten ditugu. Eskerrik asko.